Bueno, lehenik eta behin barkamena eskatu nahi nuke, izan ere ekimen hau zuzendua dago eskarak egitera bai Eusko Jaurlaritzari eta bai EITB-ri, eta niri egokitu zait etortzea, napar bati, ez dugu gure zerrekin EITB ordaintzen, baina niri egokitu zait hona etortzea eta ekimena pixka bat azaltzea. Gasteizen larun batean eskatuko ditugun gauza dira, aurretik ere azaldu ditugu, batetik, oro har, uste dugu bai Eusko Jaurlaritzako kultura sailean eta bai EITB-en euskaraz dagoela inondik ere erdigunean, eta horregatik, uste dugu gako direla, izan daitezkeela euskara berreskuratzeko eta normalizatzeko, eta orduan neurri batzuk eskatzen ditugu, adibidez. Kultura eta hizkuntza politika sailaren urteko aurrekontuaren 5% euskarazko ikus-entzunezkoetarako izatea, euskaraz ekoitzitako lana finantzatzeko diru laguntza lerro propio bat izatea, EITB-ri dagokionez aurrekontuaren 75% euskarazko eduketara izatea, filmen eta telesailen gutxienez erdia euskaraz izatea, haur eta gazteen eskaintza indartzea, bikoizketari dagokionez, 80ko hamarkadan edo 1500 ordu bikoizten ziren euskarara, gaur egun 200 bat, edo 2022ko datuak dira 200 bat, eta gainera 200 horietatik batzuk erderara bikoizteko dira, beraz, baitzulta dira 80ko zifretara ez, bertzere 1500 ordu bikoiztea euskarara urtean. Gero, duela urte gutxi, onartu zen Espainiako Kongresuan ikus-entzunezkoen legea, eta horren arabera telebista publiko guztiak beharturi daude plataformei ematera, da egin dauden audioak eta adibidez garai batean demagun Dallas bikoiztu zela euskarara, EITB adibidez egon litzateke beharturik, Dallas edo urteetan egindako pelikulen audioak plataformei ematera, ez? Jende asko gaude gaur egun plataformetan, asko erabiltzen ditugu, eta badaude eduki asko euskarazko audioa edo azpidatzeak dituztenak, eta ez da transbarse hori pasatu, ez? Katalunian adibidez, Katalunian milaka audio eman dizkieta da plataformei doainik, baina, ez dakigu ze pasatzen den hemen, gainera bileraren bat izan dugu Eusko Jaurlaritzako ordezkariekin, eta ez dute prisarik hortarako. Eta gero, zineman eta plataforman euskarazko, zineman eta plataformetan dagoen eskaintza, EITB-en eta iraunkorki promozionatu dezatela, ez? Kontsumoa handiagoa izan dadin, jendeak horren berri izan dezagun, euskarazko kulturari eta sortzailei lehentasunezko tokia ematea eta beren lanari eta alik eta promozio handiena ematea, eta bideojokoen industrian ere euskara bultzatzea. Uste dut horiek izanen liratekela, gutxo gora bera laburturik gure aldarkapenak. Eta aldatu gidoia berez, ekimen berria da ez, irailean azaleratu zen, baina berez, euskararen kulturan ezin egon hori, ez zitzen zen aurretik, egon dira beste ekimen batzuk, ez dakit nola mamitu duzuen aldatu gidoiaren sorkuntza, eta lehen zuk eta biok hitz egin dugun bezala, uste dut, EITB-ren hasieratik dagoela kezka hori, ez? Euskarak ze EITB sortu aurretik da, Txillardegik, Euskal Herrien euskarazek eta baita Ramon Labaienek ere bazuten kezka bat, ez? Euskara hutsan izanen ote zen, edo erderaz ere bai, ze pisu izanen zen, eta uste dut beti izan dela kezka hori. Ez dakit, nik uste dut aspalditik izan direla ekimen puntualak eskatuz euskararen presentzia indartzea EITB-en, adibidez izan dira manifestuak eskatzeko Eusko EITB-ek ez diezaiela eskatu euskaldunei erderaz hitz egiteko, ez? Orain esantzazu gauza bera erderaz, EITB birako eta olako gauzak ebitatzeko izan dira manifestu puntualak edo ekimen puntualak. Baina uste dut gauza ekimen iraunkor samar bat izan zela igual bieuze, ez?
bikoiztaileak ez dakit ze urtetan zehazki, baina kexatu ziren, ja nazkaturik, bikoizten zen ordu kopurua asko jetxi zelako eta bere lan baldintzak gero eta prekarioagoak zirelako, bi euse sortu zuten, beren defentsarako eta euskarazko bikoizketaren defentsarako, greban izan ziren, ez zuten lortu nahi zutuena eta uste dute, greban parte hartu zutena, ja da, uste dut utzi ziotela ITB-ri lan egiteari, baldintza joetan ez zutelako onartu nahi. Eta gero, orain dela urte batzuk, batera edo hasi ziren, Netflix euskaraz ekimena, hitzartu ITB, zinemak euskaraz, uste dut, horiek aldi berean edo sortu zirela, gero pantailak euskaraz elkartean edo elkartu zirela, eta ni hitzartu EITB ekimenean nago, EITB-en euskara indartzeko ekimenean, eta ez dakit, orain dela pare bat urte edo egin genuen, edo ez dakit zehazkin, urte bat edo bi, elkarretaratze bat egin genuen EITB-ren egoitzaren aurrean, eta nik esanen nuke, ongi horitzen banaiz, pixko bat hori izan zela aldatu gidoiaren abiapuntua. Espero dut hanka ez sartzea, baina nik uste dut hori izan zela, hitzartu EITB-koak, elkarretaratze hori egin, eta pentsatu genuela gauza zabalago bat eta egitea. Elkarretaratze hortarako babes bat eta babes bat jaso genuen, harreman batzuk egin genituen, eta irailetik hona ari gara ekimen hau prestatzen, eta espero dugu ekimen potentea, mobilizazio potentea izatea larun batean. Eta aipatu dituzu babesak, zen nolako babes motak erakarri ditu aldatu gidoiak? Segurazki jendetsuenak edo indartsuenak izanen dira igual sindikatuak, ELA, LAB, Esteilas, AEK, AIKA, Kontseilua, eta gero eraguzietako, adibidez komunikabideek eta faktoriak berak lagundu diguzue, Guaixe Fundazioak, Sakanako komunikabide batzuen fundazioak, Xaloa Telebistak, eta egia esan, eskertuta gaude, babes asko jaso du gaulako, adibidez, Euskal Itzultzaileen elkartea, era askotako eragileak eman digute babesa, eta gainera azkeneko astean ere oraindik batzen ari dira, eta oso pozik alde horretatik. Eta, agian baten bati ihes egiten zaio mobilizazioaren garrantziak, ez? Zein nolako garrantzia dauka euskararentzat, 21. mendean, euskarak presentzia dinamikoa eta eraginkorra izatea aisialdian, ez? Eta aisialdian eta pantailetan eta euskarri ezberdinetan. Berriki Iñaki Jurrebaso soziologoak tesi bat egin du, ez? Euskararen egoeraz edo hausnartzeko edo agertzeko, eta hor agertu du oso egoera minorizazio gorria erabili zuen berak, esamoldi hori erabili zuen berak, ez? Bere hitzaldietan adibidez azaldu du martxa hontan, segurazki 20-30 urtean arnasguneak desagertu eginen direla Euskal Herrian, eta adibidez esaten du, arnasgunetan erdera sartzeko bide importantenetako bat izan direla edabideak, plataformak, arnasgunetan adibidez aurrek, gehiena, pantailen bidez eta jasotzen duten gehiena, kontsumitzen dutena erderaz da. Eta hori arnasgunetan gertatzen bada, eta euskarari asko eragiten badio arnasgunetan, pentsa arnasgunez diren gainerako teokietan Euskal Herrian. Gero eta denbora gehiago pasatzen dugu pantailetan, asko ikasten dugu, erderaz kontsumitzen baditugu, erderaz, eta euskaraz kontsumituko bagenitu, euskaraz, ez? Esamolde pila bat, erregistro pila bat, eta, eta momentu honetan erderaz kontsumitzen ari gara, eta horrek asko eragiten du, ez? Gainera, hezkuntza bakarrik, ikusten da, ereduak ez dela aski, jendea euskalduntzeko, aurrak euskalduntzeko, eta uste dugu ikusentzunezkoek sekulako garrantzia dutela onerako edo txarrerako. Eta barkatu, eta ez dakit, igual gazte gaur egun ez dute jakinen, baino
ETB hasieratik ezagutu genuenok, ikusi dugu euskerare euskerak gainbera egin duela, ez du hobera egin, baizik eta okerrera doala. Behar bada gazteak uste dute ETB beti izan dela horrelakoa, ez? Beti izan dela pelikularik eta telesaili gabeko edabide bat, euskerazko telebistari, filmek eta telesaili gabeko edabidez, baina guk 80ko, 80ko markadan ezagutu genuen ETB bat estandar samarra, ez? Denetarik zuena, bai pilota eta kirola orain bat zela, baina baita filmak, telesailiak denetarik zegoen, ez? Orain, esan daiteke adibidez, fikzio guztia ETBek ematen dula ETB-bin erderaz. Ikusi dugu nola bukatu zen euskarazko bikoizketa ETB-en, nola bukatu ziren ekoizpen propioko euskarazko telesailak, ez? Garai batean pila bat zeuden, ez? Goenkale, Jaun da Jabe, alde batetik hori zen eskaintza zabalda bat euskaldunendako, eta bestalde euskaraz lan egiten duten gidoilariendako, aktorendako, arroboi bat zen, azpiegitura bat zegoen, hori dena bukatu da. Eta, bueno, argi eta garbi, nolabait azpimarratu behar da, txarto egiten ari dena, ez? Ikusten dugu, zuk aipatu duzuna, ez? Garai batean, ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta telebista autonomikoek sortutako aliantzari esker, zeukatela batzutan hegemonia, aipatu duzun esparru batzuetan, marrazki bizidunetan, eta bar, eta gaur hori galdu dela, ez? Nolabait, globalizazioaren ondorio ere izango da, baina ze gauza on egin dira urte hauetan guztietan eta errepikatu daitezkenak edo zein ideia berri proposatzen dituzue, zuek nolabait honi buruz hausnartu duzuen, Aikotxo? Batetik esan nahi nuen hegemonia galdu dela, baina ez dakit globalizazioari bakarrik egozten altzaion hori. Izan ere adibidez hemen ETB3k aurren kanalak oso audientza txikia du, baina Katalunian orain dela urte gutxi berdin zeuden. Eta joan den legealdia, RS-eri esker, ez dakiz ze pasatuko den orain Katalunia, baina RS-ek bultzada handia eman zion hartu zuen aurren kanal bat, erabat marginala zena, ikusleri gabea, eta, inbertituz eta buelta eman diote, ustut orain deitzen dela isa3 edo izeneko katea, eta orain liderra da. Lehenago, Klan, Disney eta guzti horien atzetik zegoen, TV3-ren aurren kanala, eta orain liderra da berriz ere. Orduan, globalizazioak izan dezake, dudari gabe badu errua edo ardura, baina mundu globalizatu batean bizita ere badago zer egiterik, ez? Inbertituz eta bar, ez? Eta gero zer egin duen ongi, aitortu behar da bidez, hor dago primeran plataformari esker, berriz ere, nik uste dut bulkada bat eman zaiola bikoizketari, eta badaude, eduki pila bat daude primeranen, berbada ez dakit esan daiteke, baina uste dut batzutan bigarren mailako produkzioa direla, ez? Adibidez ikusten baduzu Nahiranen ze pelikula dauden ETB, Nahiranen dauden pelikula uste dut ia guztiak erdaraz daude, eta ikusten baduzu ze pelikula dauden Nahiranen eta ze pelikula dauden primeranen, behar bada ez dakit. Nitxo deitzen zaiona, ez? Barkatu? Nitxo produkzioa dela apur bat horre dagoena batzutan, 80ko hamarkadako filmak eta horreko kontuak. Hori da, edo ez dakit, egin da, badira pelikula telesil frantzesak, nordikoak, baina ez dakit, nire impresioa da, behar bada, ez dakit, maila handiagoko edo eduki arrakastatxoagoak daudela ETB-bin, eta gero ETB-ko pelikula horiek pasatzen dira Nahiranera, ez? Erderaz ikusteko. Eta, zer egin daiteke, nik uste dut ETB bat bihurtu behar dela berriz ere telebista estandar bat. Adibidez, orain ETB-ek fikzio guztia ETB-bin ematen du, telebista linealean, ETB-bin, ETB baten izan da denetarik, bai pilota, oso ongi,
baina baita telesailak, fikzioa, denetarik izan da ez, eta bueno, bati pilota gustatzen bazaio, oso ongi ez, badu zer ikusi ETV baten, baina bueno, behar bada beste bati etzaio gustatzen, eta uste dut telebista estandarrek denetariko edukiak eskaintzen dituzela, eta hori behar duela ETV batek, eta euskaldunen komunitateak. Eta zein da aldatu gidoiak proposatzen duen bide horria edo, momentuz? Orain, interpelazio politikoaren garaian zaudete, ez dakit hurrengo urratsa zein izango litzateken. Bueno, gure aldarrikapenak lehena azaldu ditut eta esan behar da Eusko Jaurlaritza hasi dela pauso batzuk ematen. Pantailak euskeraz ekimenari esker eta Ibaia euskal ekoizleen ekimenari esker, Eusko Jaurlaritzak berriki ikusentzunezkoen ekoizpenerako diru laguntzak hirukoiztu egin ditu. Ez bakarrik euskerazkoetarako, baina hemendik aurrera, hirukoiztu du bai euskeraz, bai erderazko produkzioetarako diru laguntzak, hirukoiztu ditu, eta ezarri du hemendik aurrera erdia gutxienez euskeraz izan behar duela, eta hori, egia esan, pauso majo da, eta, aposten gara, ez, eta, ez dakite, galdetuko jazu berriz, galdera. Bai, hori, printzipioz, ez dakite interpelazio politikoaren unean zaudete, ez dakite zein den hurrengo urratsa, eta gero ez dakit nola lan egiten ari zareten Eusko Jaurlaritzarekin, edo sartuko den, edo sartzear dagoen gobernu berriarekin, nolabait kanalak irekitza dituzuen, edo zenolako harrera egin duten, ez dakit, berez arazo bat dagoen, edo ikuspegi estrategiko baten falta, edo euskara bigarren maila batean dagoela, zein da zuek egiten duzuen diagnostikoa? Uste dugu baietz, ikuspegi falta dagoela, edo ez dakit, edo behar bada euskara ez da lehentasuna. Bilera bat izan genuen otsailean Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikako arduradunekin, eta adibidez, ukatu egiten zuten ETB2, hau da, EITB-ko kate nagusia ETB2 zenik. Ez dakit ze pensatzen zuen, guretako hori ukatzea, evidentzia bat ukatzea da. Gero, ikusi dugu bikoizketak ze ibilbide txarra izan duen, ez, gainbehera bat izan da, urte hauetan, eta bilera hartan esan ziguten, adimen artifizialaren aldako apostua, adimen artifizialaren aldako apostu bat egiteko asmoa zutela bikoizketetan, eta gainera nolabait euskalgintzak eskatu diola hori egiteko. Gu estetiko samarra gara horrekin, esan nahi dut. Segurazki adimen artifizialak ekarriko duena oraingoz izanen da kostu merkeagoak izatea. Baina ez dakit, adibidez, Galiziako itzultzaileen elkartea kexatu da, Netflixek edo bikoizketa automatikoa eginez egin dituela azpidatzi batzuk, eta emaitzak oso txarrak izan direla, eta ez dakit, eszeptiko samarra gara, batetik, ea jakineko genuke euskalgintzako zer eragilek eskatu dion adimen artifiziala erabiltzea bikoizketarako, ez? Denek nahi dugula kalitate honeko bikoizketa bat, eta, behar bada, noizbait ekarriko du hori adimen artifiziala, baina segurazki oraingoz ez. Eta adibidez, EITB-ek Fortan dagoenez, Forta da Espainiako kate autonomikoen elkarte bat, beharturik dago ordu kopuru bat espainolera bikoiztera. Ez dakit, hainbeste sinisten badute adimen artifizialean, proba dezatela horrekin, ez? Espainolera bikoiztu behar dute den edukiekin, ez? Eta gero, ez dakit, beste autonomia erkidago batzutan erabiliko diren pelikulekin, egin dezatela, hasi daitezela adimen artifizialarekin, ez? Baina, guk oraingoz euskarazko edukiak nahi ditugu ongi itzuliak, ongi bikoiztuak, eta beraz, beraz, bilera hartan atera genuen inpresioatzen oso positibo izan, ez? Zuten transmititu, problema bat genuenik, problema horri eusteko asmorik zutenik, ukatu zuten gero ustez realitatea, ez? ETB dela EITB-ko kate nagusia,
Eta, bueno, horrekin loturik, aipatu nahi nuen, Berriako kazetari batek Urtzi Urkizuk berriki egin du liburu bat, Txoria Odei artean, hortan hitz egin du pixka bat nolako izan den ETB-ren ibilbidea 40 urte hauetan, eta hor, elkarrizketa bat egin dio besteak beste Bingen Zupiriari. Bingen Zupiria izan zen 10 urtez ETB-ko zuzendaria, eta orain Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika saileko burua da, eta adibidez esan zuen, segurazki euskarara bikoiztutako filmek ez dutela audientziarik, nolabait egin diren bikoizketak oso zurruna direlako, eta bueno, ez gaude ados, ez nahi dut horre arazo soziolinguistiko bat dago, ez da bikoiztaileek edo itzultzaileek beren lana gaizki egin dutenik, edo ez dakit nola esan, hori da bikoiztailei eta itzultzaileek botatzea, ez dakit, arazo soziolinguistiko baten errua, ez? Eta hori balin bada, ETB-ko zuzendaria izan dena 10 urtez eta oraingo kultura eta hizkuntza politikako sailburua, ez dakit, panorama beltza. Azteko agian, lehenengo pausua agian badela diagnosia, ez? Diagnosi egokia egitea, ez? Parkatu, eta horretaz gain, inkesta bat pasatu genien alderdi politiko guztiei hauteskundeen horretik jakiteko, ze konpromiso edo hartzeko preste den gai hontan. EAJak eta PPk ez zuten erantzun, eta gero harritu ginen gainerako guztiek nahiko erantzun positiboa eman zutelako, ez? PSOErekin pixko bat harritu ginen itzanen, gobernuan egon da, eta ikusi dugu nolako izan den hizkuntza politika ikusentzunezkoetan, ez? Eta orduan harritu ginen, erantzunetan mitzat preste egoen pauso asko emateko euskararen alde ikusentzunezkoetan, eta orain ikusiko dugu hori betetzen zen, ez? Eta asko hitz egiten ari naiz bikoizketaz eta itzulpenaz, baina eragileren batek pixko bat atentzioa ditugu, jakina euskarazko sortzaileen alde ere bagaude, eta nahi dugu azpiegitura bat izatea, aktorek, gidoilariek, euskaraz lan egin izateko eta arrobi bat egoteko, azpiegitura bat, lan egiteko aukerak, Madrilera joan behar izateko lanera, eta alere eta Madrilera joateko adibidez, behar da, ez? Nolabaiteko ekosistema bat egotea Euskal Herrian. Esaterako goenkales, hori da. Askorentzat, lako kulebroi bat da, baina berez, antzesle asko atera dira hortik, gidoilari asko, hori da. Horrelako ekoizpen masa bat izateak ekartzen du etorkizunera, dudarik gabe. Inbertsio mota bat egitea, ez? Hori da. Atzo edo eren egun izan nintzen, Urtzi Urkitzeren aurkezpen batean, bere liburuaren aurkezpen batean, eta ez dakit ez zote zuen esan, 160 lagunek egiten zutela lan Goenkalen. Pentsa, ez? Hori dira lanerako aukerak, trebatzeko aukera, adibidez ikustu du Goenkaletik gero sortu zela Hasi Berriak telesaila, Itziarituñok eta horrelakoak ez direla... Hori da, Itziarituño hasi zen Goenkalen. Ez dela eserezetik ateratzen, norbaitetik atera behar dira. Eta Ramon Agirrek adibidez, pentsatzen nintzen, aktorek ze aukera duten euskaraz lan egiteko, adibidez olako telesailek aukera ematen dute, eta Ramon Agirrek aste honetan uste dut esan duela, uste dut bi batzuek programan esan duela, ez, euskal zinema, hau da, euskaraz egiten dena, oso egoera txarrian dagola, eta hori, zineman adibidez, uste dut joan den urtean, 1% izan zela euskaraz. Ez dagoela euskaraz lan egiteko aukera askorik, ez filmetan eta ez telesailetan. Eta gian hor ere badaude ez, aurreiritzi asko ez, batzutan pentsatzen da euskarazko zinema sekulako diru laguntzak jasotzen dituela, eta gero datuak eskuan ez da horrela, ez da? Justo kontrakoa, da, esan nahi dute, Ibaia Euskal Produktoren Elkarteak berriki esan zuen, Eusko Jaurlaritzak ematen zituen diru laguntza guztietatik filmak eta egiteko, 170 espainolezko produktuetara joaten zela. Beraz, pentsa ez. Eta gainera hor bada zerbait, uste dut, Eusko Jaurlaritzak,
Galiziak, Eusko Jaurlaritzak edo Kataluniak edo beren hizkuntzetan beren hizkuntzetak filmak eta egiteko diru bat jartzen badute, Espainiako gobernuak beste jartzen du, ez dakit laguntzeko, ez? Eta Eusko Jaurlaritzari ematen zion diru gutxien, bera jartzen zuelako diru gutxien, ez? Katalunia jartzen zuen diru gehien, eta orduak, estatuak beste ematen zion, katalanezko ikusentzunezkoetarako, eta Eusko Jaurlaritza zen gutxien jartzen zuena. Beste nazio batzuk aipatu dituzuz, Katalunia, lehen Galizia, ez dakit nolabaiteko hausnarketa komun bat sortu den Estatu Espainiarrean, zuen artean, Galiziarren artean, Kataluniaren artean, edo olako harreman bat sortu den zuen artean? Egia esan ez. Fundazio batek, Iruñan, joan den urtean edo egin zuen saio bat, Euskal Herria Irratiaren atzean edo babesle den fundazioak uste dut egin zuela, etorri zen Kataluniako kargudun bat, ikusentzunezkoak eta indartzen ari zena katalanez, eta nik uste dut harritua gelditu zela, hemengo panorama ezagututa, ez? Esan edut, uste dut ez dugula elkarren berri. Eta esanen nuke, Galizian, herrialde katalanetan ez dakitela zen gezki dagoen euskara hemen, ez? Adibidez, Valentzian adibidez, kate publikoa sortu zenean, lehenbiziko kanal nou zen, gero bihurtu zen Apunt, hasieran dena zen katalanez, eta pelikulak eta telesailak espainolez. Gero hori aldatu zen, eta joan den legealdi arte, ja dena zen beren hizkuntzan, ez? Filmak eta dena zen beren hizkuntzan. Orain PPek eta Voxak ez dakit hasi diren, baina erabaki dute berriz ere pelikula batzuk eta espainolez ematen sartzea, telebista publikoan. Galizian ez da PP egon, pelikula gauziak eta telesail guztiak dira galegoz. Balearretan ere, Valentzian bezala, Sizilian lehenbiziko programazio katalanez, baina filmak eta telesailak espainolez, orain ja uste dut, dena beren hizkuntzan ematen dutela, ez? Bai bikoiztu eta bai, telesail asko eta egiten dituztela, produkzio propiokoak. Eta nik esan nuke Euskal Herriko egoera ez dutela ezagutzen, adibidez, Iruñan egin zen jardunaldi hortan, harrituri gelditu zen karguduna jakin zuenean, adibidez, ETB-en ez direla nazioarteko filmak euskaraz ematen, harrigarria zitzaien normala den bezala. Orduan, beste Estatu Espainiarren dauden beste nazioekin alderatuta, egoera ez da hobea Euskal Herriarena? Okerrena da, Euskararena, segun ze, ezakit ez, batzuk igual gustora egonen dira, pelikula, egia esan, gehienetan pelikula berberak ematen dira kate guztietan. Hori bai, Galizian, esan dute, Fortak, kate autonomikoen elkarteak batera erosten ditu, prezio beak lortzeko, eta gero Galiziak gallegoz ematen ditu, herrialde katalanetan katalanez ematen dituzte, eta Euskal Herrian espainolez ematen dira. Nahiko adierazgarria dela... Bai, eta hori nik uste dut, ez dakitela zein larria den, ez? Batzutan igual irakurtzen duzu, Katalunian miresmenez, Euskal Herrian ez dakit, eta Euskal Herrian ez da hola, zuek baino errago gaude. Eta, ez dakite momentuz epe motzera, aipatu dituzue neurri batzuk, eta horien artean ere badaude bideojokoak eta horako kontuak, ez dakit bideojokoen munduan murgildu zareten ere zertxo bait edo? Eragile, taldeko parte, nik egia izan ez dut bat ere ezagutzen bideojokoen kontua. Mangaberriko kideak edo, Mangaberri eta bestaren bateko kideak badaude, hobeki ezagutzen dute, eta, aldarkepanen hori ere sartu dugu, baina nik egia esan ez dakit, ez dut ezagutzen eta ezin dizut esan zehazki ze bultatu nahi den edo arlo horretan. Eta, aipatu duzu Mangaberri, uste dut bere garaian ere, manga izan zela ETB bateko ikurra. Bai. Ez dakite Mangaberrik proposatzen duena, ezote den, aspaldiko
lana aitzindari hori egitea, ez? Merkatuan bilatzea, ze izan daitekeen interesgarria Euskal Herriratzeko, eta... Bai, hori egin du, Kataluniak egin du. Kataluniako telebista publikoak ustut animea eta baztertua zuela, eta joan den legealdian bultzatu du, eta beste ustut horri esker bihurtu dela aurretan eraben katea aitzindari eta lider. Bai. Osea, badagoela, gutxienez, Kataluniaren eredua hartuta, badagoela nondik tiratu? Bai. Oraintxe bertan, ez gehiago. Bai, klaro, inbertsioa eskatzen du horrek. Eta hor bada beste arazo bat, Unai Iparragirrek ETB-ko zuzendariak berriako elkarrezketa batean esan zuen, buruan zutela ETB3 ohiko telebistatik kentzea eta soilik sarean edo plataformetan uztea, ez? Eta horrek ekarriko lukeen alde txar bada ez litzatekela ikusiko ze arrakasta duen, ez? Orain ohiko telebistan dago eta ikusten dugu aurretik daudela Klan, Disney, Boeing, eta adibidez, orain ikusten dugu Katalunian TV3ko aurrenetan erabenkatea pasatu dela azkeneko izatetik lehenbiziko izatera. ETB3 kentzen bada ohiko telebistatik, ez dakit oso ongi neurketak nola daude, baina segurazki ja ikusezin bihurtuko da ETB3ren arrakasta edo arrakastarik eza, ez? Eta orduan, adibidez, ez dakit. Eta ez bada ikusten, orain duen arrakasta eza, behar bada aitzaki bat edo izan daiteke esateko, hor dago, ez dakit, ez badago konparatzerik, ez dakit ongi ule azaldu. Bai, ulertzen da, ez badago, ez bada existitzen estatistiketan, ez da existituko inon. Bai. Eta gero, normala denez, nolabait azpimarratzen duzue erakunde publikoen garrantzia bereziki ikusentzunezkoetan, ze askotan erakundeak dira ikusentzunezkoen ekoizle garrantzitsuenak, edo garrantzitsuen artean daudenak, baina esparru pribatura begira ze ideia edo ze aldarrikapen dituzue? Ez dakit, egia esan oraingoz Eusko Jaurlaritzari eta ITB-ri biderautako ekimena da, baina nik uste dut, harrigarri izan dela, Prime, ez dut publizitatetik egiten, baina plataforma pribatu batzuk hasi dira filmak eta telesailak azpidazten eta bikoizten ere bai. Eta, egia esan, EITB bera atzean utzi du, klaro, ez dakit, plataforma pribatu batek, ez dakit, lau film helduenak euskaratzen bikoizten baitu euskarara, egin du EITB egiten duena baino gehiago. Orduan, agian jarduera hori izan daiteke ospoa ere, EITBek eguneratzeko bere jarduera? Nahiko genuke. Eta hori ikusi da baita ere, nik uste dute, plataforma pribatukekin ikusi dena, nire ustez da, ze ondorio dituen euskarazko bikoizketaren azpiegitura desmantelatu izana markadetan. Batean iritsi ziren plataformak, hasi ziren eduki batzuk euskaraz ematen, eta, nik adibidez ez dakiz pasatu zen Eraztunen jaunaren telesaila dela edo, Eraztunen jaunaren telesaila dela, gallegoz eta katalanez, data batean estrenatu ziren, eta euskaraz hilabeteak beranduago. Inork ez du azalpenik eman, baina, susmatzen dugu behar badela, euskarazko bikoizketa hamarkadetan desmantelatu ondoren, batean eskara dagoenean, plataforma pribatuen eskara dagoenean, ez direla gauza izan, ez dutela izan behar bada askia abotxik edo, bai. Eta, horren arira, baditugu, nik uste dut, guztiok ditugula buruan zenbait ahots ezagunak bikoizketara lotuta, badaude belaunaldi berriak aipatutakoaren arira, ez? Azpiegitura desagertu da, gutxi gora bera, badaude belaunaldi berriak ez dut esango prest ziur daudela, momentu honetan lanean ordezko lan horiek egiteko edo?
Ba, ez dakit, hor, berba, Biheuseko elkartearekin hitz egin beharko zenuke, hor gainera tirabeirak izan ziren, greba zela eta, bueno, batzuk, lan baldintza batzuk onartu dituzte, beste batzuk ez dakit, egia esan, hobe bikoiztailei berei aldatzea. Ederto, bueno, uste dut, gainetik, elkarte askori buruz hitz egin dugula, ez dakit baten berri eman nahiko zenuken, edo baten jarduera azpimarratu, hemen agertu dira batzuk, ez? Pantaiak euskaraz, Netflix euskaraz, manga berri, Biheus, ez dakite baten aipatu nahi duzun orain, bere jarduera bere biziko garrantzia duelako aldatu gidoiaren barruan, edo gainetik gutxi gora bera guztiak aipatuko? Ez dakit, gu eskertuta gaude guztiekin, eta, zera postekoa izan zen, sindikatuak batzeaz, sindikatuak egitura potentea dutelako, jende askoren gana iristen direlako, eta uste dut hori izan zela pozgarriena. Bueno, ez dakit, zerbait gehitzerik nahiko bazenu? Ez dakit, uste dut dena esena dagoela ja, edo, importanteena. Segura aztuko zaidala zerbait, baina, orain nena izoritzen. Bestela, esan bezala, larun batean, 5:00 Gasteizen badago itxordua, eta orduan, jende guztia gonbidatzen dugu gara joatera. Bale, eskerrik asko. Mil esker zuri, Fermin. Eskerrik asko.